zu Txintxarriko kazetaria izango bazina eta Rio 2016ko titular bat idatziko bazenu, ze idatziko zenioke Maialen Txorrauti? Maialen Txorrauturrea. Hori da zure helburu argia. Bai. Londresen, claro, orain urrutitik begira, ez? Nire entrenatzaileak Xabet esaten zian, eski Maialen ez dut dena eduki behar irabazteko, eski ez da, zuretitxo ez dut dena eukitzera eta dena daukazunean, batzutan dena euki gabe irabazi dezak, ez dut dena perfecto euki behar irabazteko, da gira da batzutan, gehiagik bilatzen dut. 2012an oso indartxun egon, sekulako navegazionekan, da, bueno, Urrezko Dominetik segundu bat eskaz gehien duen behar, pixka segunda baino gutxiago ora geratu nintzen, eta, bueno, oan Rion saiatuko naiz, ez, domina hori nire ganatzen. Aurten nola dijoazten kompetizioa, dator urtean nola dijoazten, baina buruan ja hori daukat. Lehen urtean gehiago kostatzen zaidan pentsatza Urrezko Domina hortan hori nahi duen, baina ez neukan iguala inbesteko grina, baina, bueno, ez naizela gerituko hori lozu arte, geroan ze gertatuko den, ikusiko dugu. Han egongote naizen, ikusiko dugu, baietz espero. Oso gogoan dakat, zure jaitxera bukatu zanen, nintzen un gesto bat, ez dakit lasaituana, edo izan un... edo minarena, ez dakit. Bueno, mina, nik Urrezko Domina nahi nuen, eta iritsi nintzanean da ikusi nunean, 3. nintzala, jazta. Nire Urrezko Domina hori irabazteko aukera jartzen zen. Jazta, niretzako izan zen, jazta, galdu dituz jokuak. Etzen irabazi, ez nuen ikusi, jazta brontzezko hau da, jazta, galdu dituz jokuak. Niretzako jokuak irabaztea Urrezko Domina zen, ez nuen joan beste zertan pentsatzen, Urrezkoa nahi nuen. Eta baina ere Urrezkoa nahi dut, ez dut brontzezko Domina bat nahi, ez dut zilarrezkoa nahi, nik Urrezkoa nahi dut. Ez dut inoiz munduko txapelketa bat irabazi ere, ez daukat zilarra eta brontzea, nik urrea nahi dut, urrea. Nik nahi irabazi eta ikusta inorrek ez du lan nioen nuen, eta izan nahi zela horrela, nik hori.